Iepa, kaixo egunon eta ongi etorri gaurko bideora. Hau nire hirugarren bideoa da eta lehenik eta behin bideo hasi nahi nun barkamena eskatzez. Azken hilabete honetan ez dut beste bideo bat egin. Ja bazen garaia eta gaur arratsalde honetarako denbora pixkat gordeet hau egiteko. Gaurko gaia aurrekoa baino pixka bat arinago izango dela esango nuke. Zeren eta eztabaida filosofikoetan eta historikoetan ibili barik, gaurkoan euskaraz gustatzen zaizkiten 9 edo 10 gauza zerrendatuko baititut. Aska itezen. Disclaimer bat egitearren, bideo hau ez dakit ilargi, hil eta argi horren konposaketaren inguruko hausnarketa edo azalpen emate izango. Bueno, pixka, baita orokorrean niri etentzioa deitu didaten gauza batzuk. Agian, euskara mintzatuan gitxago erabiltzen ditugun gauza batzuk, edo tokean tokiko berezitasun bat, edo orokorrean niri gustatzen zaizkien gauza batzuk dira. Eta, venga, lehena, barik hitza, edo berba hobeto esateko ze azken baten, barik hitza gehien bat mendebaleko bizkaieraz edo mendebaleko euskara zentzu zabalean entzuten da, normalean gabe berba horren sinonimotzat hartzen da, eta askotan egia da. Adibidez esaten badugu diru barik nago, horrek esan nahi du dirurik gabe nago, edo ez daukat dirurik. Ez batetik barik hitza gustatzen zait, gero izen baten aurretik jarriz gero aldatzen delakotz. Adibide bat emateko, gabe hitza erabiliz gero, eta esan nahi izango genu ez dakit esperantzarik gabeko urtea, aurtengoa, nolabait. Azkenean gabe horri ko, euskarazko ohiko ko hori eransten zaio eta izenaren aurretik ere lasai asko jartzen dugu. Kontua da, barik hitz horrekin mendebaldean beste era batera egiten dela, ez? Barik ez da bariko, baizik eta bako. Beraz, esperantza bako urtea. Niri gustatzen zait. Baina hori baino gehiago eta nahiko berezi iruditzen zaidana da barik gero beharrian esateko ere balio duela. Beraz, adibidez, teatrora joan barik, edo teatrora joan beharrean beste norabaitera joango gara. Bai? Eta barik ibiltzen dudanean testuinguru linguistiko hortan, plazera da. Number 2, labur esateko, xe. Ez dakit nola ditzen den linguistikoki edo euskara irakasleak nola irakasten duten, baina niri asko gustatzen zait. Oraindik ere gomutan daukat Bilboko euskaltegiko irakasleak izan ziguna egun baten. Esan nahi izango bagenu, eso es lo que quiero. Nola esango genuke euskaraz? Askotan hori da nahi dudana entzuten dugu, nik ere erabili izan dut. Dena den, oitzen naiz, irakasle horrek esan zigula, bueno, egokia da, ongi da, ez da desegokia, ez da oker. Baina ez litzateke pixkat eleganteagoa gelituko esango bagenu horixe nahi dut. Beraz, hori da nahi duan erderaren kalko edo etzulpen zuzen eman barik euskararen xe hori bereziki horri egiten ari gatzaiola erreferentzia esateko. Ez? Niretzat zuzenagoa da. Hoixi nahi dut. Hori da nahi dudana, hoixi nahi dut. Toain, goazen iparraldera, momentu batez. Deus hitza. Hirugarrena, deus hitza. Egia esan, nik uste dut deus hitzak ezerez hitzak bezain besteko lurralde edapena daukala, baina azkenean demografikoki Bizkaian eta Gipuzkoan askoz ere euskaldun gehiago baitira, batuaz normalizatu dena ezerez da eta deusez bezain beste. Kontua da, niri gustatzen zaidala, ez dakit, deus esatea oso silba bakar baten gauza asko kabitzen aldiela iruditzen zaitez. Bueno, honez gero nik uste dut bosgarren puntora iritxikarela, laugarrenera, okerez banago, eta ez gara iparraldetik mugituko. Oraingo puntua pixkat adierazteko elkarrizketa txiki bat entzungo dugu. Gai izango zara, esaldi bakoitzak zein frantsesesko hitz edo egitura hartu dituen asmatzeko. Ikustezago. Il faut absolument faire du tourisme linguistique au Pays Basque. Eskualerrian turismo linguistikoa absolutoki egin behar da. Mais pour écouter du basque, on n'est pas obligé à aller au petit village de montagne. Ez dugu baitezpada mendiko herrisketara joan behar. Quand même.
Les fermes ne sont plus le seul lieu de respiration pour la langue basque. Zenta, arnaskuneak ez dira gehiago eskuararen arnasgune bakarrak. Parce que beaucoup de gens dans les capitales basques aussi vivent en eskuara au jour d'aujourd'hui. Egungo egunean Eskual Herriko hiriburuetan ere jende frango eskuaraz bizi baita. Ie guztiak asmatu dituzuen. Lehenik, absolutoki, absolument esateko. Bigarrenez, pas forcément errateko, Ipar Euskal Herrian sarritan entzungo dugu ez baitezpada edo siberoan ez bortxaz. Komen frantsesez barra erabiltzen duten hori, euskaraz ere, ale ere esan da, nahiko, ez dakit, esan nahi berekoa izan daiteke. Etxaldek edo baserriak ja ez dira euskararen arnasgune bakarrak. Beraz, frantsesez ne sont plus hori errateko ez dira gehiago edo ez dira aburo esaten dugu. Eta azkena, usteut guztietarik zailena izango zena, egungo egunean nik dakidala, hau nitzetan frantsesez esaten den au jour d'aujourd'hui, pleonasmo bat dena, horrek esan nahi dudea, aujourd'hui da gaurko eguna, beraz, au jour d'aujourd'hui, hori da egungo egunaren eguna edo. Bueno, horrengoan, eta ja nik usteet honez gero ikusiko zenutela zubererako joera daukala bideo honek. Niri izugarri gustatzen zait zubererak geroaldia adierazteko ibiltzen duen modu bat. Adibidez, batuan esaten badugu larun batean bertso saio bat izango da, hori xibrotarrez izango litzateke, batetik larun bat ez dute esaten nesken egune baizik, baina nik gehien bat azpimarratu nahiet izango da edo izanen da hori date edo dateki izango litzateke. Beraz, ni okerez banago euskara zaharrian haunitzez gehiago ebiltzen zen aditz jokoa zen, geroaldi hau, eta ziberotarrez nik esango nuke oraindik ere nahiko atxikirik dutela, adibidez itanoan ere jokatzen da, beraz gizonezko batekin hitz eginez gero, date edo dateke hori dukek bilatuko litzateke, edo emazteki batekin dukezu. Eta dukezu horretan ze adierazten da? Batetik geroaldia, eta bestetik solaskidearen generoa edo bien arteko harremana. Eta ja, bukaerarantz hurbiltzen ari garen honetan, aditzekin geratuko gara pixka gehiago. Euskaraz gerundioa adierazteko normalian zen edo ten ibiltzen dugula entzun dugu. Eta dena den niri gustatzen zait zenbait kasutan ten edo zen bukaera hori erabili barik, beste non kasua batez ere erabiltzen dalakotz. Adibidez, durmiendo ez ditzateke lo egiten izango, baizik eta lotan, bailando, danzan. Tratamiento informal de segunda persona que conjuga los verbos activos en función del género del interlocutor con el fin de fomentar la solidaridad de la intimidad. Edo iketan aitzea. Jugando, olgetan edo jolasean, soñando edo ametxetan eta kantan. Niri plazera ematen didan beste kontutxo linguistiko bada. Eta ja, azken aurreko puntura iritsi zarenez, opari gisa, agian ezagutzen ez duzun kantu bat erakutsiko dizut. Boneta eta txapela. Labur bilduta, kantu hau, Siberoko bi gizonen elkarreragin baten pasadixo iriegingarria da. Haurtzaroko lagunak dira eta hoietarik bat sosbila abiatu zen Pariserat. Ja, urtebete pasata bueltatu da eta hizketan ari dira. Batetik Parisetik itzuli den hori espantukari da, berak bertan irabatzidun diru kopurua lau haizetara aldarrikatu nahian. Eta bestetik, Siberotik atera ez denak, bere lagunaren itxurakeria zalatzea erabakitzen du. Bigarren horrek hartzen du hitza zatitxo honetan. Txapela baduk bena, harin barnekua, nun utzi du buneta, Euskal Herrikua. Txapel horrek ez daikez edertzen kaskua, basta ederragatik asto duk astua. Hori da gaurkoz, eskerrik asko ikusteagatik, eta, plazera hartu baduzu, eta zuri gustatzen zaizun gauzeren bat edo aipatu ez badut, mesedez, utzi eruzkin bat, izugarrizko plazera emango lidake zuen iritzia ere irakurri ahal izateak, eta hoixe, eskerrik asko ikusteagatik, eta ez adiorik.